Izan duzu inoizpena futbol ibilbidea aparte ustearena, ikusita futbolarien bizi maila. Soldataren aldetik bai, asko, benetan, gainera niri gainera atletik bihotzean daramat, zu badakizu, oso futbolzalea naiz ere, baina ez zen nire mundua, nire baritzen nuen ez zela nire mundua, oso leku edo mundu maskulinoa da, eta gogorra eta ni ez naiz horrela, eta niri gustatzen zaite ere, emozioen mundua edo sentimentuen mundua, eta hori kirolan edo futbolan, batez ere futbolan, hori ez dago. Eta nire kulturaren aldeko ez dakit, niri asko gustatzen zaite kultura eta dena hori, eta hori futbolan beste mundu aparta, oso mundu polita da ere, oso gogorra ere, hau bezala, baina ni ez nuen zer ikusirik mundu horregaz, eta, nik bihotzen daramate futbola, baina... Jolasten duzu oraindik? Lagun artean? Ez, lesioengatik ez, bakarrik padel egiten dut. Padel edo gimnasio edo crossfit, baina futbola utzi dut, gogorra da, fizikoki. Eta orkatila txarto ditut, eta dena. Bilbon ere grabatu duzu, zure azkenengo beste lanetako bat, La vida padre, aurreko urtean estreinatu zena, guztiz diferentea da, ere ez? Bai, beste Bilbo bat da. Ere isladatzen da, 80 hamarkadako Bilbo hori, ez dakite, euritsua, itxusia edo, baina nire nabaritz ikusten da aurtengo Bilbo, Euro Disney hau, dokagun Euro Disney hau. Bilbo polita, garbia, bai, polita, niretzako lehen ere oso polita zen. Nik ez dakit, oso oroitzapen polita ditute nire haurtzaroan Bilbo hori ez dakite, itxusia zena, baina niretzako oso polita zen. Eta orain oso ondo dago, oso polita da, turistentzako primeran, baina garestiagoa da, ez deko nire ustez gaueko giro hori, baina oso ondo dago eta oso polita da Europan sartzeko. Eta ze pelikula gustatuko litzaizuke egitea? Orain amesten horrela? Egina dagoena? Edo egin zelako personaia edo... Gaizto bat egitea. Ez dut sekula gaizto bat egin, uste dut nire bizitzan zehar. Ez da antzerkian pizkatxo bat, baina zineman eta telebistan ez dut sekula pertsonai gaizto bat egin, eta egin nahi dut, eta egin aldot. Bai, teleserietan ere parte hartu duzu, personaje antzekoak ere egin dituzu. Bai, beti pertsonai, ez dakit, bihotzoneko pertsonaiak edo komikoak, bai, Patrian ere etarra bat nintzen, baina oso etarra ere empatikoa, Amores para siempre ere etarraren papera egin dut, nik uste dut dakoa dela rekord bat, etarraren papera egitea. Zu eta Mikel Osabe. Eta Mikel Osabeon artean nukagun kompetizio bat, baina egin zimat, aldiz egin dut etarraren papera edo borrokaren papera, 10, benetan, Eta ez dakit, fugitiban egiten nuen Paz Vegaren anaia, eta ere oso bihotzonekoa, oso pertsonai, tokatzen zaitor, ez dakit aurpegiagatik edo energiagatik, ni gainera ez naiz oso pertsona ona, baina hori tokatzen zaite egitea.